Sare sozialetan nagusi izateko haterrak beharrezko omen, geuk ere baditugu geureak eta argi fatxodromu hitza erabiltzagatik irainak eta mehatxoak ere baditugula baita hemen bertan ere. Izan ere, aintzat hartzekoa da, kaleko frikismoaz baina haratago dijoan fenomenoa delako, itzal frankistan nabarmena duena eta Espainia katoliko apostolikoa aldarrikatzen duena. Argi, euskaldunak ere, beste behin ere, erdigunean izango gaituelako. Eta gaur, astelena eta amairu, Gabon eta ongietorriak kolpez kolpe antenatik eta albistegi azido, fidagarri, gertuko eta antifrankista ere esango dugu, noski baietz. Gauzak okertzen ari dira eta aste nahas pilatxua espero da, baita Euskal Herrian ere? Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Eta bai, egoera guztiak ikusteko aukera izan dugu sare sozialetan, baita asteburu honetan ere, baina kontuz ez delako Madrilen izan bakarrik eskuineko, muturreko mobilizaziorik, baita ego Euskal Herrian ere. Gauzak honela, gaur, esenplu eta azalpen argiak eman ditu beste behin ere Espainiako eskuinaren buruzagi nagusiena denak Ayuso andereak Feijori itzala egin diolako honezkero. Beste behin ere suhiltzaileekin batera atera zaigu segurtasun plana. Biztanlegoaren populazioaren segurtasun plana. Uste dugu baina bere segurtasun plan horrek zerikusi gutxi duela neguarekin eta are gutxiago atzean dituen suhiltzaileekin. Cada vez que haya un robo a las arcas públicas y que digan que vamos a pagar con los impuestos de todos, este atropello tendrá una respuesta por mi parte. Ya les digo, no les va a salir gratis y ya me encargaré de ello por mucho desgaste que esto contraiga. Agerraldia egin baitu gaur Ayuso andereak eta lehen kontzeptua entzun duzue, sosak, zerga publiko Espainiarrekin ordainduko aldute Sánchezen investidura ekitaldea sari ote da, ez? Katalunia eta Euskal Herriaren... Y se van a crear de facto, como ya estamos viendo, la nación vasca y la nación catalana, a los que les van a dar su propia hacienda, sus propias leyes, también sus leyes forales, sus propias leyes, de manera que cualquier ley que dicta el gobierno, el Congreso de los Diputados, ellos la harán suya o no. Gerra karlistaren atarian izango ote gara, Ayuso andereak ezagutzen ote ditu foru legeak edota Espainiaren historiako kapitulu garrantzitsuenak. Susmoa dugu pinganiloak ez diola behar bezala funtzionatu, baina entzun duzue, sosak, ogasuna, zergak eta nazio izaera, Euskal Herriarena eta Kataluniarena. Es decir, están creando dos naciones. ¿Qué se piensan? ¿Que desde Madrid no va a haber contestación? Pues por supuesto que la habrá. Ayuso andereak muturrekoa dela, eskuin muturrekoa dela, frogatutzat eman du baina beste behin ere, COVID garaian Madrilen izandako triskantza antza ahaztuta, adinekoak ekarri dituelako lehen lerrora zenbateko sufrimendua duten ez COVID-arekin, edota adineko egoitzetan izandako abandonoagatik, baizik eta administraren lege honek euren poltsikoetan ustez egingo duen kalteagatik. Ayer también había en la manifestación personas muy mayores, de más de 90 años, en sillas de rueda, con muletas, llorando, porque ven el camino al que nos está llevando el presidente del gobierno. ¿Y qué se esperan? ¿Que tanto daño salga gratis? Edo nola ere, azken apunte bat, informazio guzti honekin eskema bat eraiki ahal izateko izan ere, sare sozialetan bolo-bolo dabiltza frankista frikiak, baina horren atzean gauza nahiko serioak daude, eta kontuan hartzekoak, halako egoerak, benetan emaitza arriskutsuak eman ditzakelako, guztion oinarrizko ongi izatean, bereziki Euskaldun eta Kataluniaren kasuan. Gauzak honela, apunte zehatza, azken 15 urteetako babes zabalena izango du Sánchezek, ez 15 urte daramatzalako, baizik eta ezoiko babesa lortu duela Moncloako gobernu eskuratzeko, eta interesgarriena katalanez aparte, Euskal agendak presente izango direlako, besteak beste, bai Euskal Herriarekin, Bildurekin eta Eusko Alderdi Jeltzaleekin adostasunak erdietsi dituelako, laster, itxura guztien arabera, presidente izaten segituko duen Sánchezek.
España acaba de despertar, hijos de puta. La policía ha cargado contra los manifestantes patriotas, tenemos a varios compañeros heridos. Esto es una vergüenza. Por puto defender España. ¡Felipe Machón! ¡Defiende tu nación! ¡Os tenían que haber tirado al mar en Barcelona! 12 seconds later. Zorteduneko zu, Maider, Galardi Paris aldean zaudelako eta akaso Madril urrunago duzulako, baina egun hauetan sare sozialetan irakurretako iruzkin bati. Ane Lindaneri helduko diogu asteko eta ben, eta alaxe dio, eta umore egilea dela aintzat hartuta alako iruzkin serio bat egiterakoan arreta piztu digu. Frikismotik asko zaratago dijoazen adirazpenak direla hauek, eta argi ibiltzeko fasismoa behin ere berriz ere arrotzen hasita. Baten batzuk memoria historiko klaseak eman dituzte, baina ez akaso eskola publikoetan, baizik eta bestelako elkarte ultretan, itxura guztien arabera. Zer nolako analizia egin genezake? Asteazken ostegun, Sánchez azkenik inbestituko dute, trumpisten estiloan kongresua ez dakit, kinkalarrian jartzera ausartuko dira, Alderdi Popularrak sustatutako ultra hauek. Gabon, justu nik ere Anelindan ere txioak ekarri nahi nituen ona, ez bakarrik zuk aipatu dezunekin hori, baizik eta Euskal Herrian ere protestan ateratzen ari diren horiekiko nolako alde batetik zikusia daukagu, baina bestetik nolako presentzia kateno hartarazten zune, ez? Eta hartarazten zuen ere ez ginela ari, Euskal Herritik ez zaiola egiten ari aurre, kalean presentzia gero eta handiagoa hartzen ari dan fasismo horri. Aurreko asten esaten nun, iruditzen zaitela zala Peperen eta, Voxen, baina batez ere Peperen estrategia bat nolabait Pedro Sánchezen balizko presidente kargu hartze horren ingurumanitan zarata sortzekoa, benetan uste ala izan zela, baina uste eskutik juten ari dela pixka bat. Entzun dute Pepeko bozera mailetako bat esaten alako liskarra sortu diren manifestazioetan ez dela Pepeko jendea egon, eta ez da hola Pepeko jendea egon da liskarrak egon diren manifestazioetan, gainera jende esanguratsua. Eta ikusten ari gara nola kaleetan sekula joan ez den frankismo hori itzultzen ari den, eta are arriskutsuagoa dana ez, horre zuek bideoetan jarri dituzue hainbat gazteren klipak eta garrantzitsuagoa dena ez, nolabaiteko neo-eskuin, ultra-eskuina edo neofasismo bat ere nola goratzen ari dan. Nik hauteskunde garaian esan nahiz eta ultra-eskuinari muga jartza lortu zala esaten zuten hainbat titularrek, iruditzen zitzaitela hainbat eta hainbat eztabaida kalean berpiztu diala eta hori ez dela inondik inora ere ultra-eskuinari mugak jartzea eta horren seinale impunitate oso manifestatzen ari diala aste hontan. Edo nola ere zuk esan dezu bezala Sánchezekin inoiz lortu ez duen babes handiena izango du. Eta gogoratu behar gara adibidez amnistiaren ituna sinatu ostean Koalizion Kanariarekin ere egin duela bat ez da, eta oainela aurreko legegintzaldian etzan hola izan. Bestalde, suposatzen da, asteazkenean nahikoa babes edukiko duela gehiengo oso horrekin presidente izateko, eta ez baldin bada nahikoa lukeela gehiengo simple batekin ostegunean, beraz, itxura guztien arabera Pedro Sánchez izango da presidentea. Eta beste, apunte txiki bat, izan ere, horrelako momentuetan eta krispazio politikoa handia dagoenean, erabiltzen dira argumentua, ezakite, Espainia utxiko da, ogasuna eramango dute, horrelako gauza batzuk, Ayuso Andreak igual aztuta dauka foruak hainbat hamarkadatzeko kontuak direla, gure osasun sistema propioa manejatzea transferentzia horien parte dela, eta gaurkoz jendea eskuak burura botatzen ari dela esate baterako EAJak eta soek adostu dutelako gizarte segurantzaren
eskualdatzea, eta egiaz 2020en adostu zuten zerbait da, ezta? Eta orain hori erabiltzen ari dira, bueno, ez dakite Euskal Autonomia Erkidegoak zurrupatuko balu bezala Espainiaren ez dakite kutxa zentrala, eta egiaz bete ez dutenak akordioak kasu honetan PSOE eta EAJ dira azkeneko 4 urteetan, ez? Orduan, bueno, iruditzen zaite espektakularizaziotik asko duen zerbait dela, ultraeskuinaren edo trumpismoaren zehatako bada, ez da, estrategitako bada hain zuzen ere fake newak baliatzea, sentimentalismotik tiratzea, eta bueno, ikusi da, egia ez dela borrokatzen, baizik eta beste sentimentalismotik asko duten esloganak diala jendearengan indarra dutenak. Eta hori da gertatzen ari dana, eta hori da ikusten ari gerana. Eta azken kontu bat, Feijok esatezun atzoko manifestazioan ez dutela etengo hauteskundeak egiten dian arte, eta aipatzen dute Pedro Sánchezek diktadurara batera eramango duela Espainia. Nolabait, alde batera utziz, herritarren 50%ak baino gehiagok babestu dula bere botoaren bidez balizko aukera hau, ez? Orduan, demokrazia balio die, beraiei balio dien enean, eta balio ez dienean hor ikusten da beraien balio demokratikoak zein eskasa diren. Hasteko eta behin, goazen Palestinako egoera nolabait berreskuratzera. Ikus dezagun, badakizue, edota lerroburuak ikusi besterik ez dituzue, Palestinako Gazako lurralde zati horretako 2 ospitale garrantzitsuenek honezkero muturreko egoeran nolabait irauteari ekina zioten eta funtzionatzeari nolabait utzi diotela, jakin ahal izan dela. Mediku ezagunak erail indituzte gainera eta azken orduotan bereziki esanguratsua izan da, hortik luzera ez, bere etxean bertan zerraldo geratu den, bonbapean hilden mediku ezagun honek, Estatu Batuetako kate honi egindako elkarrizketan esandakoa. Why don't you go with your family south? And if I go, who treats my patients? They are not animals. They have the right to receive proper health care. You think I went to medical school and for my postgraduate degrees for a total of 14 years, so I think only about my life and not my patients? Eta nola utzi pazienteak bertan behera, animaliak ez direla, ez ezaguna ahaztu, sare sozialetan ere, hainbat mezu ikusi ditugula, Gazako palestinarrak edo oroar palestinarrek giza eskubiderik ez dutela, gizakiak ez direlako kasi-kasi, terrorista izatearen kontzeptu hori muturreraino eraman dute Israelgo sionistek, ara tagore jo dute, eta ikusi dute azken orduotan baten batek ere idatzi duela Twitter sare sozialean, eta hauxe dio. Ametrailatzen ari diren edota frankotiradoren bidez erasortzen ari diren ospitale horietako egoerak naziek bere garaian egindako ere garaitu egin duela. Ez dakite zenbateraino neur daitezken halako giza gabekeriak, eta txanponaren beste aldean aurren bizirik segitzen duten aurren alaitasuna, baina mezu konkretua. Boikotaren ere mai gainean dagoelako eta teinkatuta dagoen auzia da. Ez da azteko, asteburu honetan milaka eta milaka lagunek manifestazio egin dutela esate baterako Erresuma Batuan, eta boikotari lotuta marka konkretuen izendapena ere bai. قاطع عشان غزة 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 قاطع عشان غزة
Gure egunerokoan zerikusia duten marka hainbat egunotan izpi izan direlako, besteak beste Israelgo armadak bere promozio kanpainak saretan ere badituelako, eta hainbat markekin gainera publikoki agertu nahi izan duelako harremana. Parisen, eta horri buruz ari ginen hizketan, Maider, antisemitismoaren aurkako mobilizazioak. Aniz Irazabalekin ere, tarte honetan etzein izan dugu gaiaz, nola bereizi antisemitismo edo eta judutaren aurkako erasoa adierazpen jarrera eta palestinarrekin gertatzen ari den ez dakit muturreko genozidio zuzeneko hau. Bai, nik uste honezkero badakegula desberdintzen antisemitismoa eta antizionismoa eta horretaz gain nola baite gaitzestea zuk esan ez bezala Israel eukitzen ari den jokabide genozida, baina hori esana pentsatzen dutean erekin ere hitzengo zenutela, bai Alemaniak eta baita Frantziak ere bitxiren gobernua dela eta daukan kulpa sensazio orokortu hori judutarren aurka Bigarren Mundu Gerraren ingurumaritan edukitako jokabideagatik. Eta aurrekoan lagun batzuekin komentatzen nuen, hori den bakarrik esate baterako Palestinaren alde kalera ateratzea nolabait frantziarrak eragotzi dituena, edo baden beste zerbait, zalantzari gabe Frantziaren kasuan zerikusia handia du anti-islamofobiak ere, anti-islamofobiak ez, islamofobiak hain zuzen ere, eta oraingo manifestazioarekin, atzo izandako manifestazioarekin ikuste dut ere argi geratu zala, baita, Frantziako gobernuak hasieratik, naiz eta atzo Macronek berak eskatu zuen laguntza humanitarioa iristeko, arabez idatzitako txio batean, baina bai orain arte Frantziak erakutsi duen lerratzea oso Israelen aldekoa izan da eta Hamasen ekintzak terrorismo bezala izendatzen lehenengotarikoa izan zen. Hala ere, atzoko manifestazioari buruzko datu kurioso batzuk ulertzeko antisemitismoaren aurkako manifestazioa zen, estimatzen dalako urriaren 7 egon direla 1800 eraso antisemita, hau da judutarren aurkako 1800 eraso inguru, eta manifestazioa hala ere deitzen du senatuko presidenteak eta presidente ordeak esan nahi dut, Frantziako estamentu altuenetako ordezkariek, zeinak edo Le Republiken edo Macronen taldekoak diren. Presidentea Le Republikenekoa da eta presidente ordea En Marche edo Macronen taldekidea. Baina batu zaizkie ez herritarrek bakarrik, baizik eta beste hainbat alderdi politiko tartean Le Penen alderdia. Eta gogoratu behar gara, orain Marine Le Pen denaren, aitaren eta aurretik datorren taldea, nolabait naziek sortutakoa dela, eta beraz, hala ere, Marine Le Penek esaten zuena zen, orain lehentasuna dela, ekialde hurbiletik etorri daitezken erasoak geratzea, Frantzia beti errepublikaren baloreekin egongo dela, eta nolabait izan da, bai beraien burua zuritzeko, baina niretzako argi eta garbi, Frantziak estamendu bezala esan nahi dut eduki dezakeen izaera islamoforia agerian uzten duen manifestazio bat. Kontrara, les insumisek edo ezkerreko Mélenchonen taldeak esan zuen ez duela parte hartuko, inkoherentea iruditzen zaiolako Le Penekin batera kalera ateratza, eta beraien protesta propioa egin zuten, eta hain justu protesta hori erasotua izan da faxistengatik, ez da? Orduan, halako egoera bitxi bat gertatzen da, nun eta Frantzian 3 astez debekadutak egon diren Palestinaren aldeko manifestazioak. Beraz, uste hone guztiak nahiko argi adierazten duela, pixkan nondik handi joazen tiroak Frantzian. Eta hori ahaztu gabe, Frantziaren populazioaren
zati oso esanguratsua dela jatorri arabiarra edo komunitate arabiarrarekin harreman ez duena. Eunekoa? Estimatzen da 10% dela gutxienez. Tira. 10% asko da. Bai, 10tik ia 2 ikusezin egitea edota egoera horrela teinkatzea Republikarentzako ere burua ustea izango da zalantzari gabe, eta eskuin muturrak bat eginda daudela, beste egin ere agerian geratu dira, eta ez dela ez kolore kontua egin handi batean. Ba, ote da esperantzarik, Maider? Ba, ez dakite esperantza badago, baina hemen astez-aste manifestazioetara elkargin joategean lagunek bai komentatu dugun zerbait da, zenik egia da ez dakatela olako batzera begirako aukerarik Parisen, baina bai esate dutena da, ba, bueno, emozionantea ere badala normalean manifestazioetara, ezkerreko mobilizazioetara ateratzen ezan jende perfil bat, ba, kaleak hartzen ikustea, ez? Jende arrazializatua, jatorri islamdarra edo arabea eduki dezaken jendea, ezkerreko jendea, LGTBI komunitatea, bueno, hori guztiak elkarrekin kaleak hartzen ikustea nun eta bestelako manifestazio batzuetan, ezakite, maiatzak bat mitiko baten, edo Gilets Jaunes peto horien, jaka horien manifestazioetan, edo erretretaren aldeko manifestazioetan, ba, ez dauden eta sujetu bezala kalea hartzen ez duten jende bat kalea hartzen ikustea, ba, alde hortatik esanguratsua eta behintzat gogoangarria izango dela esate dute. Maider Galardi, datorren astean gehiago eta tira, akaso itxaropen gehiagorekin ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei gabon pasa. Cajeros que están con los de la Kale Borroka, que han secuestrado y han matado por su historia. Palestinarrak munduan barreiatu nahi omen dituzte, ba mundu zabalean zenbat eta zenbat errefuxiatu palestinar gehiagore izango dira. Futbolean badute talde propioa ere, Txile aldera joan gara irudi hauek berreskuratzera, zergatik albiste direlako, egunotako gertakari lazgarri eta muturreko egoera honetan, belauna lurrean jarrita ere gogoan izan dituztelako palestinarrak baita futbol zelai gainean ere. Baina argi, ze Euskal Herrian ere izan da bestelakorik, Bultzada urdinak, Aitor Zabaleta Armailan egindako ekimenak milaka bistadizo izan dituelako eta mundu zabalean gainera. Ez da aurreneko aldia, anoetan, Gipuzkoako hiriburuan halako ekimenik izan denik, baina honek berreziki oihartzuna izan du, mundu zabalean esan dugun bezalaxe, Palestinako egoeraren berri ematen ari diren kontu eta hainbat sare sozialetako iturrik ere oihartzuna eman diotelako. Guk nahi zen edizio digitaletik eskuratu dugun albistea izan da, segidan ikusiko duzu hain zuzen ere, zertan datzan ekimen honek, eta besteak beste ikusgarritasun horrek zergatik eman dion halako oihartzuna.
Doinu alai hauekin esango dizuegu agur, auspoa ere gora etorreta ustea osasuntsua delako. Durangoko azoka teioka dugun honetan izango dira, nobedadeak hemenetan, Esne Beltzak disko berri eragarri du, hainbat kolaborazio eta lehen abintzat aurreneko euskaraz entzun ahal izan duguna, pista txiki bat emango dizugu. Txambao talde ezaguneko, ahotsa, gidaria, erreferentea, oraingo honetan Esne Beltzaren eskutik, baita euskaraz ere. Zure azoan egon nahi nukezken aldiz, maitasuna marrazten. Gaur munduaren akabera izango baliz, bere gerra bere minak budero ikapiz. Zure azoan egon nahi nukezken aldiz, maitasuna marrazten. Behin eta Maitasuna ere terapeutikoa badelako, mundu osoko talentu ezberdinen kolaborazioak izango ditu beraz Esne Beltzaren azkenak, eta hauxe lehen aurrerapena edo Zizkamizka, Xaber Solano eta Txambaoko Mari elkarrekin, eta honekin adiore esango dizugu. Eskerrik asko, gaur astelena eta 13 geurean izateagatik, eta badakizu hemen izango dituzuela bueltan, gauero bezalaxe, kolpez kolpe antenatik albistegi azido honetan gabon pasa. Eskerrik asko, gabon. Munduaren akabera izango baliz, bere gerra bere minak budeno ikapiz. Zure altzoan egon nahi nukezken aldiz, maitasuna marrazten. Behin eta berriz. Behin eta berriz. Quiero ser esa tormenta que viene del sol, darte cariño y darte calor, sabes que estoy aquí. Quiero brillar como una estrella que surca tu piel, quiero abrazarte, sentirte aquí, sentir tu sol en mí. Esa tormenta que viene del sol, darte cariño y darte calor, sabes que estoy aquí. Quiero brillar como una estrella que surca tu piel, quiero abrazarte, sentirte aquí, sentir tu sol en mí. Munduaren akabera izango baliz, bere erra bere mina budeno jaurtiz. Zure azoan egon nahi nukezken aldiz, maitasuna marrazten. Gaur